Zeratu gara pixkat esplikatzen, zein gehangu, txetet sarduak zer dituzutela, eta gero, alkata txiki bat ingo dugu, pixkat ikusteko zego ze diferentzia dazko artitzia sardo batian. Guk dakigula gutxinez, zapien abizena ondua lotua sardoakin, gutxinez 16. mendetikan. Dakigu, 1908 urtean bazala, Joanes de Zapien zenazun gizon bat zeretu zena, bere sarduak Donostik saltzen bertako impuestoak ordaindu gabe. Baserri guztietan, hemen, Gipuzkoan eta baita Bizkaian, Nafarroan, edozein basetan sagardo egiten zen, sagarrazten gero, eta sagardo egiten balio esateko, sagardo egiten zen nahi. Eta gero, izango zen, gaur egun, Zapien, gaur tokila emateko, nintzen abarreneko pauso importante, eta bigarrena, zirek izango zen, pentsatu sagarra duzute, normala da. Udazken izten da, sagarra ditzen da, sagarrak. Guk nahi dugu eta hoz, batez ere, ikastasuna gaten sagarrak. Normala da. Sardo hon batek hoi behar du. Piskat, ean sardo tragon bat, eta lehenengo freskatzen duna, eta gero piskat aguan guztua ematen duna. Orduan, pasako gara hau ere piste pixko bat jarriko dizuet. Hau izango da, ziurek azien duten sardoa sartu duna bodegan eta horren. Eta joa esakiztezka, dona baldin bada, nola boztuko zu. Azkenik edo? Otzutarren Bazkaria daukazu gaur egun handia, eta gaurko zita hau, sagardokata batekin hasi dugu, eta nahi dugu baliatu pixka bat, Xabier Zalduari aitorpen txiki bat egiteko. Orduan, Xabier, torri mesedez, orduan, ekitaldiari hasiera emateko, egingo duguna da, Xabier Zalduari aurreskua lantzatu. Seguru, Euskal Herrian eta hemen 11 txarro zaparra jaso dituela, baina bere auzoan bertan jasotako aurreskua bezain une hunkigarririk ez dakit izango zen duen, Xabier? Ez, sekula ez. Mikel Serranok udalaren partez, oroigarri bat emango dio Xabier Zalduari. Lortu dituen lorpenak eta egindako balentriak, Jomari Olasa Gastia hundiara geri da, eta parteatzaile guztiak, lamina benetan etxekuna, Zumarrako udalaren partez jaso duena. 11 une gogoan garri, zenbait malko eta pena, keinu honekin jaso ezazu, herriaren aitorpenan. Lau haizetara edatzearren, erakutsi azkenenan, Soraiz auzoak daukan ospean, ta Zumarragak duenan. Soraiz auzoak daukan ospean, ta Zumarragak duenan. Hobetzeko da bai, nore sorta ematea. Hortxe diruzu. Hortxe nore sorta, eta horretxe badien partez. Hau zutarren, gorroi garriak beste laminatxo bat. Nik uste bertxotan, nena horreatu izan diran eta abestu izan diran bertxotan, nire hitzak baino askoze era polillo baten dare Zumarra egerriak zer zor dion Xabierri, eta honekin batera animorik handienak eta bere okar segitzeko, beradan bezala segitzeko, Zumarrako izena lau haizetara horrela zabaltzeagatik, eta, bukatzeko esateko zorionik beroena Xabier. Herrikirolen historian ebai aparteko leku bat izango duzu, eta daukazu iaz, izandako garaipen horregatik, eta horrek bai animoak eta indarrak emateko aurrea segitzeko,
eta lortu dezuna zoraiztar bezala, kutsaski bezala, baina zoraiztar bezala gauza handia da. Horrekin batera arro sentitzekoa dezu, badakizu, eta badakigu danok eta guretzako baiakotasun bezaleko zumarratar batek zumarrako izena horren altu emateko doaiak eta euskala eta horren txukin egiten horren zorionik edo Bueno, horrekin hor munduan, daramazu denbora, desiente denbora asko, baina azken bolan ia egin zehar Euskal Herrian oso ezagun, ez garaipen hori pentatu honean, telebistako saioetan horra egizera, ez dakit personaia mediatiko ari zera bihurtzen, eta nola daramazu pixkate la fama hori, ospe hori? Bueno, azkenen persona mediatikoa, ez nik azkenen herrikirola makiadet, nik herrikirolen segin nahi dut, beste horiek estra bezala, bueno, invitatu bezala izan naiz, eta nik danai honeritzi ematen diet, baina nik herrikirola mundun segin nahi dut, eta herrikirola apoiatzen. Ez, batek eta beste jarrotzen du, esaten, nerea beko dala, nerea topea jota dala, nik neuk ez dut uste, eta nerea ondo ez, eta nik 10 urte da mazkit, herrikirol mundu, 10 urte aurten egin du nire leheneko txapelketa jokatu nula, eta ordu azken gauza asko egin dugu, 10 postu jokatu, txapelketak, tentatoria, gauza asko egin dira, eta nik uste minimo beste 5-10 urte nire buruk laguntzen baita, gorputzen laguntzen baita gauzkotela, eta metak saiatu ezkio lortu egin dira. Saiatu ezen ez da lortzik. Egin nahi, eskarrik asko, batik bat auzotarrai, eta herriko nausi egin. Eta, bueno, nik lehen esaten bezala ez, 10 urte da mazkit, auzoa aspertu edo alaitzen, nire aizkora hotxakin, eta segin nahi nuke, aizkora hotxakin aspertu edo alaitzen, eta garaipen batzukin alaitzen, behintzat. Eta, bueno, ez dakit ze gehiago, baina, bueno, nik zuen permisokin hau lortu dut egin, asmatu ez zuen, pentsatu zuen permisokin, nahi nuke nire omenaldi honen pusketa ondi bat, nahi nuke aurten auzoan zaizkigun bi auzotarrei eskaini, eta uste behaiek nunbaitetik nire aizkola hotxak ikusten dugu diola, eta txalo gaitzen behar itzen. Eusko alkatea. Eusko alkatea zein. Oto ja.